atzetik ikusten dena porrota joko du. Beitu atzetik aurrera. Atzetik aurrera. Arraulagunak, San Pedro, Donibaneko arraulariak eta Orio. Hora ikusten da Orio, Ziaboga eman ordu, bueno, jungo da idian, morala oso goien eta hori atzetik harrapatzen neiko lan izango da. Gaur goizean Jose Luis Korta komentatu du, 10 urte egin dituela Kontxako bandera irabazi gabe eta amorratzen zegoela. Gozi eukiko du, Jakina 82an irabazi zuen Kaikurekin. Eta geroztik horribilida Kaiku Zierbana eta bar, eta bueno, aia etxekoakin eramaten duen, Nik uste dut, bandera goze handile izango dula. Hortxe dira Oriotarrak, kontutan izan, joan zen azteko abantailare hortxe dutela altxorrean, 2 segundu, Donibaneko arraunlarin aurretik 5, San Pedrori 6 arraunlagunakekoen Lugainenekoei, hau da Donostiarrei. Hortxe da Jose Luis Korta. Markamen eskatu digu, baina esan du gaur ez zuela mikrofono hori nahi untzi barruan. Omari Lujambio bakarrik onartu du mikrofono. Gaur gehieki jokatzen zuen, Posizioa finkatzen ari dira, lehen tokian Orio, Donibane hortxe 2. gogor, eta San Pedro 3. arraunlaguna 4. baina bi hauen nahiko parean. Edozein kasutan, 2 minutu barru, hau da Ziaboga egiten dutenean, jakingo dugu gauzak nola dauden zehatzean. Ziurrago orduan ikusiko da, erreferentzi jatorragoa da. Baina hor daude, Orio aurreatua, urren Donibaneko, eta badirudi Arraun eta San Pedro paretxoan dijoaztela. Mikel, gurekin da Kostapeko delegatua, Satur Teletxea, lehenik eta behin zoriona. Eskerrik asko. Pentsatzet oso gustora izango zeratela aurten Kontxan egin zutenakin eta zori bakarrik temporadan egin zutenakin traineruak geratu zen bezala geratu. Bai, hau egin pentsatzen orain 7 hilabete, baino gure proposamen izan duzan, Kontxan sartu. Oseak eguek ja temporada egin genuen, joan den 3. Guet ja temporada egin genuen. Eta gero nola ja, barruan gabezte, osea, ni pentsatzen dut, orain arte 5. postua oso ona eta pozik sentitzen geha. Estropada zoragarria, naiz eta lehen kale hori tokatu, ez dakik gaur kaleri txarrena izan den, baina zuen estropada oso ona izan da gaur. Bueno, holako estropetan beti dakagu riesguak. Gaur gure trainerua este aldea junda, osea, Monpas aldea, eta hori ikusi dugu oso ongi jundiaztela, baino gero bueltan, osea, olatuak zehozten bai gehiago kale 3, kale 4-tik. Guek hasi geha intentatzen, baino bestiak ere han zehozten, eta azkenian irabazi dugu eta oso pozago beste. Bigarren tanda honetan Ziaboga egitera doazune batetik bestera, pronostiko bat emango altzen nuke, zein ikusten duzu banderaren irabazle? Bueno, pronostikoa, oan bitarte ikusten dana monitorian, ikusten dugu dala Orio, hor da ona, baino bueltan erabakiko da. Pronostikoa ez dut emango, zergatik seguru aski ez dut joko noiz irabaziko du, honor irabaziko du. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Hortxe dira bai utziak, Orio momentuz lehen postuan, Urbil Donibaneko arraunlariak, 3. posturak hortxe Komeriak, arraunlagunak eta San Pedroren artean. Baina badira hor 6-7 segundu, azkenengo bi hoiek kontutan hartuta. Burruka, Orio eta Donibaneren artean aldaketa hundirik ez badago. Aurretik Oriotarrak, Kortaren gizonak. Donibane ez da askorik atzeratu. Hortxe dira Oriotarrak. Korta orain untzia zuzendu nahian. Donibaneko arraunlariak 2, arraunlagunak 3, azken kaletik 4. San Pedro. Tagur berezi bat biali behar diogu Julian Osa, San Pedrokoen entrenatzaileari, ulzera baten ondorioz ospitalean izan baita, aste honetan. Eta hor dira, bere mutilak, joan zen urtekoari eutxi nahiean, baina ez da Santxetakoa izango hori. Joan zen urtean bandera irabazi zuten San Pedro tarrek, aurtengoa zaila dute. Bai, ikusi noa jonde, nik uste dut, Ziabogako referentzia nahiko jatorra dela, eta hor ja, benburua nik uste dut, utziko dutela lur jota, Hor jun irabaztea eta ja... Ikusi oso zaila duzula. Abantaile hori ikusi di bestiak aurretik dijoaztela, hor lur jota gehatzen zara. Itxasoa ez dago horren txarra, oso txarra izan ezkero, solatu batzuk ederki aprobetxatu eta tira, orain ikan itxaro pentso bat bai, baina. Bai, baina ez, itxasoa uste denantzako berdin dagola, olatuak denantza berdintxu, eta irabaztea atera, eta ja Ziabogan olako porrota ikusi ziaro morala lurrea jota gehatzen da. Eta hor lehi egongo da, Orio eta Donibaneko artean duri gabe. Bestea jongo dira, hori, 3. nork egin,
Orio, Donibane, Orio banderaren bila. Momentuz, Orio aurretik, eta joan zen igandeko segundu bat eta 58 ere aldea, beraien alde dituzte Oriotarrek. Juan Alegorburu, baldugu denborarik hor epaimaiaren inguruan. Bai, baditugu denborak. Eta lehen ziaboga honetan, honera gelditu da. Orio, lehen tokian, 10 minutu eta 26 segundu. Bigarren Donibaneko 4 segundu eskasera, 10 minutu eta 30 euneneko batzuren aldea hor. Hirugarren Arraun, 10 minutu eta 36 segundu. Eta laugarren San Pedro, 10 minutu eta 40 segundu. Irudiak oso adierazgarria dira orain. Orio kuntzi batetako abantaila darama zalantzari gabe Donibanekoen aurretik. Arraun lagunak hirugarren oso atzean, San Pedro laugarren atzerago oraindik. Betikoa, buruak izugarrizko lan egiten baitu horrelakotan, Izugarria, kortabeak esatezun lehenengo igandeko abantaila baina handiagoak izango zirela tala gertatu da. Behin aurre hartu ezkio, hauek berriz amurrez dute emango. Hori jota Donibaneko borrokatuko dute lehenengo kuestako. Baina besteak ja etzila hartu dute. Ikusi duzu epailea, Fermin Iraola, kortari ezaten, bere kalera joateko bigarren kalera. Bai, bilek bat bestean ondoko kalea dute eta horre ongo dia, dagoen errestasunak kentzea bate besteai, bakotxa be kaletik dikola. Azen nolako burruka. Bai, izugarria. Bai, eta hor lan handik egin berko du Fermin eta komediak eta gainekoa. Hor tartean sartu berko du Zodiak ekin, zari bestela edo zer gaur gertatu du. Hortan kokatu da bai, ikusi atzean San Pedro. Bai, hor bien artian joan behar du Zodiakaz eta bestela aldea tingo dia. Bate beti traba pixar bat egitea bezala, Ederki kokatu da epaile jauna, esperientzia dia baitu honek ere. Hor da Fermin Iraola, tartean kokatu eta bi untziak burruka bizian banderaren bila. Donostiako bandera jokoan Kontxako uretan. Hor da Orio, hor da Donibaneko arraunlarien trainerua. Atzetikan, arraun lagunak eta San Pedro, eta beste untzi mordoska estropada jarraitzen. Argi eta garbi pozizioa begira ezazu, Atzean geratu da San Pedro, hirugarren arraun lagunak. Kompleto lur jota geratu da. Bai, normala da,